Ta zuk zeiten duzu zure aurrak arazo bat dulikan. Beti aipatzen dugun gaia da, ez? Badaude guraso batzuk etortzen direlan girura laguntza eske, informazio eske, beraien aurrari, beraien txikiari arazo bat duten momentu hortan nola lagundu. Ja sintoma bat agertzen delikan, ja arazo bat dagolikan hor esku hartzeko tresna bila etortzen direnak. Badire bertze batzuk, badakitela arazoa hor dagola, badazpada dutela galdetzen ere ze epaituak sentitzeko beldurra dute. Bertze batzuk nahi dute teoria pilo bat apuntatzen juzte, baina gure ez dakite horrekin zer egin. Eta horregatik gure helburua izan zen, ez pixko guraso espazioa sortu genulikan guraso mota ezberdin horieri, ez? Jarrera ezberdin horiek juzten gurasoentzako leku segurua sortzea, eta hor beraien beldurrak, beraien kezkak, beraien prebentzio lan horiek edo esku hartze horiek partekatzeko espazioa sortzea zen helburua. Bai, egia da azkenen guraso bihurtzen zarenekan beldur pila bat aktibatzen direla. Ez, zu haurdun gelditzen zaren momentuan ez zara konturatzen. Pentsatzen duzu irakurrita, galdetuta, agian bizilagunari edo lagunei ikusita ja badakizula honitz. Baina gero zure txikia besotan duzulekan, askotan mundua gainera etortzen zaizu. Eta zuk erran bezala daude jokatzeko modu pila bat, ez? Batzuk behar dute dena kontrolatu, bertze batzuk behar dute laguntza eskatu eta laguntza, bertze pertsona horrek laguntzea. Mion, beti errepikatzen dena eta guraso guztien tartin amankomuna den jarrera da, nahi gabe zure beldur eta zure kezken arabera ikusten duzula arazoa. Ez? Askotan ez da aurrak duen arazoa, da nik ditudan beldurrekin nola ikusten dudan arazo hori. Eta hortaz ez gara kontziente, ez? Guraso bezala ulertzen duzu, teorian ulertzen duzu zer erraten dizudan, baina gero, momentu haietzen delikan, ja baina, ez? Adibidez, pentsa zure txikiak lagunekin arazoak ditula. Kezkatua zaude. Eratuzu, ama, eske lagunak ez dute onartzen bere lagun taldean. Bale, egia da lagunek ez dutela lagun taldean onartzen, eta ez dula lagunik, edo agian bertze lagun batekin badu laguntxoren bat. Minozuk ez duzu lagun horrekin egotea nahi, auskalo zergatik agian. Ez zaizu iduitzen lagun egokiena dela, edo bere gurasoekin igual ez duzulako feelingik, edo. Eta zuk nahi duzu lagun talde hauekin egotea. Eta orduan nola lagun hauekin ez den egoten, iduitzen zaizu ez dula lagunekan. Edo pentsa, irakurketan zailtasuna ditula, edo ahoskeran dislalearen bat egiten dula, ez dula letraren bat ongi ahoskatzen, badire gurasoak zuzenean joaten direla neuropsikologoan gana, logopedan gana, laguntza bila segidan, ez? Beharrezkoa da? Bai. Agian guraso hori frenatzen baldin bada eta pentsatzen badu, egitan nire txikiak 4 urtetan letra guztiak ez erratea hain kezkagarria da. Edo ni naiz txikitan ez nula eskolan ongi pasatu, zailtasunak izan itxula. Eta orduan orain niretzat oso beharrezkoa da eta oso importantea da nire txikiak ongi solastea, ikasketetan ongi egotea eta unibertsitatera joatea. Zeka, ni orain hemen nago nire lan hontan 11 ordu lan egiten, gaizki ordaindua eta ni nahi dut berak lan on bat izatea. Askotan kostatzen zaigu bereiztea zer den aurrak behar duna eta zer den nik behar dudana guraso bezala. Eta orduan egiten duguna da hori, batzuk egiten dutena da irakurri, bertze batzuk laguntza eskatu, bertze batzuk formakuntza guztitara joan. Minon, askotan kostatzen dena da gelditu eta ikustea. Zer ari zaio pasatzen nire txikiari? Bale, lagunekin momentu honetan egoera zaila du. Egia da laguntalde honekin ez dela moldatzen, bat bakarrik dela bere laguna. Bale, nik zergatik behar dut berak laguna unitz izatea. Niretzat zeba da garrantzitsua bera arratsaldero kanpora ateratzea. Niretzat zergatik da garrantzitsua ongi ahoskatzea izkiguziak. Niretzat zergatik da garrantzitsua, eta hori teorian hain garbi duguna, praktikan ez. Eta horregatik askotan angirun hori ikusten dugu, ez? Gurasoak kezkatuak etortzen dire, saiatzen gara bertze begirada hori ematen, beldurtua zaudelikan kosta egiten da distantzia hartzea eta egoera objektiboek ikustea. Horregatik, zure txikiak arazoren bat baldin badu, informazio gehiago hartzen hasi baino lehen, hartu arnasa eta hartu denbora. Hartu denbora zuretzat, pentsatzeko, sentitzeko. Ostras, nik txikitan lagunekin oso gaizki pasan nun eta kostatzen zait nire txikiak gaizkiari dela pasatzen ikustea. Nik txikitan oso gaizki pasan nun ikasketetan, orduan nahi dut berak ikasketetan ongi moldatzea. Edo nire bikoteak arazoak izan zituen, auskalo ez, mugimenduakin, harremanetan, igual oso zakarra zen, eta kostazaio bere frustrazioari aurre egitea, eta orduan ez du nahi nire txikiak frustrazioakin arazorik izatea.
hartu arnasa, hartu distantzia, eta sentitu, non nago. Eta hori behin lortzen duzunean, begiratu zure txikia, eta begiratu zerra izaion pasatzen. Eta seguro, bertze modu batean ikusteko aukera izango duzula. Eta orduan joan laguntza eske, joan tutorean gana, joan neuropsikologoan gana, joan formakuntzetara, irakurri, egin nahi duzuna. Baina egoera, distantzia gehixogokin eta perspektiba gehixogokin hartu duzu momentuan. Eta ikusiko duzu nola emaitza asko aldatzen den. Probatu.